boom moduko bat egoten ari dela, ez? Hori, bakarrizketak, estanda saioak, esan izan dute ere bakarrizketariak bertsolari berriak zaretela. Ez dakit, nola ikusten duzun zuk boom hau? Positiboa, gun positiboa. Horrela, jendea izendatzen hasita, Asier Galartzak, musikako bakarrizketari batek esaten du, bakarrizketa saioak ez direla bertso saioak, eta eskerrak. Eta euskarara, bueno, beste gauza batzuk bezala, eta beste gauza batzuk ez bezala, ez dakit berandu iritsi da, baina bueno, bada seinale euskara ere oraindik ere eremu berriak edo berri horietara heldu daitekeenarena. Berandu, bai, formatu igual bai. Existitu betidanik existitu da, eta baitu hor referente batzuk, kontua dio, agian fokua azken urteotan jarri diogula. Baina horre badaude Idoia Torregarai, Mirari Martiarena, aspalditik dabiltzanak, euskarazko humorea betidanik existitu da. Euskal Telebista publikoan ez, EITB-en genuen Guasemank, Finlandia kontrako estarriak eta zera, horrelako programak aspalditik existitzen dira. Baina bai, formatuarena, ez? Persona bat mikro baten aurrean, jende aurrean txisteak kontatzen bagian, bueno, berria dela.